Senglambo Medical Teknologiko, LTD. PP fabrikatzaile profesionala da. Horrela egiten dugu isolamendu bata. Horrela egiten dugu babesarropa. Senglambok sortutako kalitate handiko isolamendu bata. Tripulazio lepo erosoa eta estitkestu. Eskumuturrak elastikoak, molde altukoak. Iragazgaitza eta transpiragarria, apurtzeko indar handia. Bi sokek arropa lotzen dute. Senglambok sortutako kalitate handiko babesjantziak. Aurpegian ondo egokitzen da, segurua eta transpiragarria. Sarrerako babeskremailera gehi gomazko banda, estankotasun eta segurtasun handia. Diseinu soltea eta erosoa, gorputz mota desberdinetarako egokia. Eskumuturrak eta galtzak eskumuturaren diseinua, erosoak eta estuak. Produktu guztiak zorrotza aztertu behar dira entregatu aurretik. Produktuen kalitatea ziurtatu. Ongi etorri Senglambo Medical Teknologiko, LTD, rekin harremanetan jartzeko.